Itzekin, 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 itzekin. Esaidazu mesedez, ez naizela korrika 24 orduz non dagoen jakin beharrean dagoen bakarra. Eta txalatxa, bero, bat emango dugu aurtengo gomendu, Tipi tapa! Apa, hauze jendetza, begiratu! Kriston jende pila dator, apa zuek! Eta, Amasa Bilaboneko azken kilometro dau, ezta? Bai! Gaurko protagonistak edonola ere, aurtengo korrikako omenduak, Pirritx, Porrotx eta Marimototx. Lasarte horian gaude, Euskararen aldeko aldarriak Lasartera heldu dira eta momentu honetan 1912 kilometroan Pirritx, Porrotx eta Marimototzek hartu dute lekukoa. Haiek dira korrikaren omenduak egiten duten lanagatik 34 urte daramate euskara bultzatzen eta asko lagundu dute bai umeen eta gurasoen aldetik euskara bultzatze horretan, ezta? Eta gaur jendetza ikusten dugu hemen Lasarte horian goizeko 7:00 dira, goiz da, baina kaleak bete dira eta euskararen aldeko aldarriak ozen entzuten ari dira momentu honetan. Egunon, Pirritx, Porrotx eta Marimototz. Egunon, Aiara. Egunon, Amaika Telebista. Korrika egin duzue oraintze bertan, pozik zaudete? Oso pozik gaude. Baiet, bihotza bero daukagu. Eta bum egiten digu. Ni bihotza bero nuen, baina freskatu zen, hautik atera zait. Gainera korrikan parte hartzen ikusten dugu umeak, baina ez bakarrik Lasarten, hainbat tokitan ere, zer da hori zuentzat? Oso gauza handia da. Pentsa korrikan ekaitza, elurteak, haizeteak, euriteak ez du gelditzen korrika eta ikustea hor haurrak euskaraz eta gure horregatik jaio ginen, ez? Haurrak euskalduntzeko eta horretan laguntzeko koloretako mundua eraikitze aldera eta gutzat hori oso pozgarria da. Helduontzat, handia baldin bada korrika, aurrentzat izugarria da. Berai esaten diozu, tipitapa, eta korrika ateratzen zaia, atzarakata dena botatzen zaituztela. Munduan ez dago korrika bezalakorik. Herri bat, komunitate bat, eskuz esku, lekukoa bata besteari emanez, eta euskaraz eta balio politak zabalduz koloretako mundua maite dugulako. Nun gertatzen da lakorik beste inun, bakarrik Euskal Herrian.
korrikak mundua kolestatzen du, ez da, eta zuek aurten izan zarete, korrikaren omenduak, nola hartu zenuten berria? Izugarria izan da guretzat. Ni aikan hasi nintzen ikasten, aikakin hasi nintzen amesten, eta aikangatik euskaraz bizi naiz eta hemen gaude. Dio zurdurit iritututa hartu nuen, eta emozioz negarrez eta barrez, eta azkenean izberri bat asmatu dugu. Nebarrez aritzen gara. Korrika, badaten da! Eskerrik asko irurei, eta utziko zaituztego disfrutatzen. Bihotza, burua, eskua! Sentitu, pentsatu, hitzekin! Bora Euskal Aurrerri Republika! ¡Apa Euskal Herria! ¡Apa! ¡Guazen korri, badijoa! Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Urdulizen ere, euskara. Gora Euskal Herri euskalduna eta morea. Bermioko herri gaztetxea. Amen! Azko eta iparragirra esan dugu! Urru zauzio! Venga, venga, venga! Marquilla, xebei! Aupa, xebe, venga! Venga, tipita! Tipitapa! Vale, le gusta Dani. Tranqui. Vale, muy tranquilo. Quiero cartela eta ciudadano. Bilaboran gaude, korrika ikusten dugu atzetik, dagoeneko Bilabonara heldu da eta Bilabonako kaleak zeharkatzen ari da korrika. Kaleak beteta ikusten ditugu, kale bazterrak baita ere momentu honetan ehundaka dira korrika itxaroten daudenak eta tipitapa erritmoan jarraitzen dutenak, oztopoak oztopo korrikari eusten, ezta? Eta euskaren aldeko aldarriak ozen zabaltzen. Badator korrika hemen ikusten ditugu, ondoan euskaraz hasi ezi eta bizi. Kriston giroa dago hemen, Bilabonan ikaragarria izaten ari da benetan, zenbat jende bildu den hemen, Bilabonan ehundaka izan dira. Ehundaka dira, euskarari eusten diotenak eta bultzada hori eman nahi diotenak euskarari, ezta? Tipitapa erritmoan jarraitzen dute eta batzuk ziurrenik kilometro asko egingo dute. Gaur adibidez Azpeitiatik Zumagarragatik eta Urretzutik igaroko da korrika eta gero Beasainera joango da. Orduan hauetako batzuk agian horrantza abiatuko dira edo Gogora ekarriko dizuegu beste egun batez, kilometro guztiak nahi eran dituzuela ikusi, deskargatu eta partekatzeko gogoratu. Korrika 22 zenbakia.amaika.eus webgune berezian. Korrika badator! Hitzetatik, ekintzetara, euskaratik eta euskaraz. Sartu korrika 22 amaika.eus webgune berezian eta zuzeneko emisioaz gain, nahi duzun kilometroa hautatu, ikusi, deskargatu eta partekatu ahal izango duzu. Eta ez galdu eguneko galdera. parte hartzaile guztien artean zozketa egingo duguta. Aurten ere, korrika amaikan. Aurkitu, ikusi eta partekatu. Amaika, euskaraz, gertutik eta konfiantzaz.
Azpeitian gaude, korrika oraindik ez da hemendik igaro, baina heltzear dago korrika. Aurreikuspenen arabera ordu bat erdietan igaroko da korrika, baina atzeraparenarekin doa korrika, orduan agian ordu bietan helduko da. Hala ere herritarrak gogotsu daude eta haiekin hitz egiteko aukera izan dugu. Batzuk korrikan parte hartuko dute eta beste batzuk harrera egingo diote, baina ilusioa nabaria da Azpeitian. Eguerdion Kontzita? Berdin. Korrika heltzear dago ona Azpeitiara, gogoekin? Bai, goa ondilekin. Gaina hain pasaitun 2 urte tristea bekin luzi eintzako, eta pozik. Lehena ikusitu damen umiak, ikastetxekuak, kantuan, dantzan, da oso politi izan da. Eta oinaiek aldein debe, eta oin etorriko jaia korrikako taldiak. Gainera ja zaudete itzoiten, ez da? Itzoiten. Mentxe, leku hartu dugu onena, pasaran ikusteko. Orduan parte hartu ez, baina kriston harrera egingo diozula ziur nau. Bai, dudik gabe, animauko itxu, porque gu, klaro, saltak ebiltzeko ere ez da edadia, baina bai, txalotu, eta lagundu, eta animau, eta dan egingo itxu. Eguerdion Jon, korrika heltzear dago, gogoekin? Bueno, gogoak edo, behintzat, espero dugu joatea pixkat, korrika ez dugu egingo, aurtengoan baino. Bueno, baina harrera egingo diozu, ez da? Bai, azalduko gea. Orduan hementxe egongo zarete, itzoiten korrika heldu arte, ez da? Bai, plazatoroz edo alde hortan hartzekotan gea. Eguerdion Itziar? Eguerdion, bai. Korrika heltzear dago gogoekin? Hombre, hori mundiala da. Osea, euskarak dauken deneile hori da. Osea, korrika da, bueno, niretzat bai, benetan ez du parte hartzen, hartu duen behin, oindala urte batzu, baina oinia ez hartzen. Baina gogukin bai. Eta orduan harrera egingo diozu, ez da? Bai, erteteko azmudet, gora gutxik. Atzea, bai, ertengo jot. Herman, korrika helduko da, parte hartuko duzu? Igual ez. Igual ez? Baina ikusiko duzu korrika? Bai. Eta ikusi nahi duzu gogoekin zaude? Bai. Asko? Bai. Eta lagunekin ikusiko duzu korrika bai? Igual ez. Baina igual bai? Bai, seguru bai. Korrika txiki egin duzu? Bai, oso motaza. Bueno, baina korrika egin duzu, ez da? Bai. Aize ondo? Gero motazanin plazan kantu asko ondiz. Solta ingazta batzuk galdu indiz beste aldeak eta. Aiene? Gero plazan kantuen eginela jolazten. Gero bater eta gero ez junda erdikalean gero pila indu. Bueno, baina azkenean topatu duzu, ez da? Bai. Oso ondo. Oso ondo pasa gaur? Bai. Eguerdion, Einaut? Atzaldeon. Korrika heltzear dago, ez da? Ona Azpeitiara. Hori da. Bela etorrikoa. Eta gogoekin edo? Bai, ikustezu. Ontsa etorrikoa eskolatik aldenga, hori ez da ezotik, baina bai. Aldenik gau ikusteko. Eta bitartean, hori da. Eta orduan parte hartuko duzu korrikan? Ikusiko dugu. Gogukin hankak eta nahiko zaduzket, baina hori ikusten. Igual bai. Eta kilometro bakarra, bat baino gehiago, nola aurre ikusten duzue? Ez da egit, mendik plazan pasatzeienin, horiekin elkartu, eta ez da egit, bai, gutxi, ez asko. Azpeiti bukara arte. Eta, Azpeitia herri euskalduna da, ze uste duzu, jendetza bilduko dela hemen? Bai, gazte asko ingurako, ja. Hemen korrika famatzea eta asko hitzita batekan. Korrika datorrela Pausoz, gelditu bari Kariketan korrika, kariketan doa euskara Kariketan korrika, kariketan doa mundua Kariketan korrika Haide, korrika, behon deigula Berriro egin, korrika zurekin Korrika Euskal Herria korrika Birulau gozei Gure ritmoran Korrika Gure ritmoran Korrika, bi korrika, milaka korrikari
korrika, mila eta korrikari, Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Korrika badator! Badator! Korrika herri bat mugimenduan badator! Opa Fermin, Opa, kaixo, opa kojo. hemen jarraitzen dugu korrikako kantuak errepasatzen eta bide horretan ere, bi edizioetan zure kantua izan dugu. 2001 urtean, Big Beñat, 2019an, Klika korrika. Beraz, korrikarekin harremana handia, ez? Bai, izugarria, ez korrikarekin bakarrik, aekarekin ere bai. Aekan ikasi nuen euskara, leheno Tolosako barnetik batean, gero hemen Irungo aekan ere bai, eta korrikarena askotan komentatu izan dut, ez? Guretzako zela, une bakarra non posible genuen gurutzatu muga, karnetarik erakutsi gabe. Eta guretzako hori zen sekurako garaipena, ez? Deno korrika, eta hemengo presentzia poliziala betidanik izan da itogarria. Oraindik jarraitzen du izaten, baina beste era batean, baina garai hartan euskaldun ginen jomuga, eta etengabean kontrola bat estea, polizian espainola, Guardia Zibilia, Gendarmea, Polizia, Fronterakoa, lau polizia ezberdinen pasatu behar genituen, Hendaiara joateko eta Hendaiatik Iruna pasatzeko, ez? Eta korrikak ordea horrekin apurtzen zuen, beraz korrikak ere horretarako balio zuen, ez bakarrik euskara bultzatzeko, baizik eta mugak, benetako muga hori ere bai apurtzeko. Euskara ibilbide luzeko trajektoria bat da, zuek adibidez hemen Irunen erderaz ikasi zenuten eta euskararen arteko erlazioa pixkanaka iritsi zen, gero konpromezu iritsi zen ere zuen aldetik, Hortaturekin euskaraz bukatu zenuten disko bat egiten eta bide horretan aekak garrantzi handi izan zuen zuentzako, barnetegian aritu zinaten buru belarri euskaraz ikasten argi zenutelako, anaia eta biok euskaraz inbartzen dutela, ez? Bai, hori izan zen autu bat, ez? Hasieratik esan genuen Hortatu ere osatu genuenean, pare bat kantukin hasi ginen eta euskaraz, baina ez genekienean, eta orduan gero gure konpromesoa hori zela, ez? Euskara ere bai ikastea eta bukatzea euskaraz abesten, ez ginen bakarrak ere izan, ez? Mugimendu oso bat izan zen, euskaldunez hasigaren aldeko mugimendu oso polita garatu zen, garai hartan, eta gu parte izan ginen, ez? Eta esan behar dut ere, hemen kuadria handi bat ginela eta denak euskaldundu ginela, ez? Eta hori bai dela zerbait oso zaila. Ohitura duzunean lagunekin hizkuntz batean harremanatzea eta txantxak eta dena, ez? Egunerokotasunean hizkuntz batean zaudenean ohituta hitz egitera eta bizitzera aldaketa hori kuadrilla osoak egin genuen, 20 lagun. Eta orduan denoka ikan sartu eta denokola, euskaraz egitea eta orduan pixkat gurea bai izan zela bultzala, ez bakarrik zentzu horretan kurtaturena, bizik eta jende asko dintzako baita ere, pixkat erretransmititzea zuzenean nola batzuk egiten ari ziren transizio hori gaztelaniatik euskarara. Gero gainera taldea esarabaki genuen desegitea eta hasi ginen orduan negu horriakekin eta izan zenun 80. hamarkada negu horriakekoa, ez bakarrik taldearena, baizik eta baita ere izan ozenki dizketxearena eta izan ozenki dizketxearen bidez ere bultzatzea edo zein estiloko musika posible zela euskaraz egitea. Justo hamarkada horren amaieran iritsi zen korrikaren aldetikan gonbidapena, Edurne Produktzeoen garai hartan, harreman handia nuen berarekin, eta kokatzen badugu ere korrikaren 21eko kantua izan zela, orduan hori etorri zen 89an. Justu Jose Ripiauk egin zuela Kinma Frundirekin aurreko kantua, eta orduan urrengoa nirekin jarri ziren kontaktuan, ari nintzelako prestatzen Brigadista Sound System kaleratu nuen, martxoan izan zen korrika hori, ekainean kaleratu nuen Brigadista Sound System, eta momentu horretan proposatu zidaten. Orduan, desente lehenago nik egin nuen Big Beñat kantua eta nik esan nien gainera banuela buruan kantu bat, pixkat nola mende batetikan bestera pasatu behar genuen eta globalizazioaren hori ez, mehatxua nola baita ez, eta nola ulertu hori baita ere eta nola egin kantu bat hori dena pixkat gainean jartzea eta osnartzea horren inguruan esan ez jakina ondo dagoela eta gainera ni beti izan naiz horren aldekoa ez, lokala eta
eta globala ere bai uztartzearen aldekoa eta ikasi eta berrikasi eta nahaztu gauzak, baina beste gauza bat zela inposaketa, ez? Eta horregatik behinat neukan buruan, nik ez dut inoiz ezberdintzen nik egiten dudan eta testu ingurua, eta momentu horretan testu ingurua zen justo Lizarra Garaziko garaia zela, eraikuntza nazionalen inguruko segurako indarra zegoela ere bai, eta hortan idatzi nuen Big Beñat, eta bideoa egiteko gainera nik uste dut oso garrantzitsua dela aipatzea, ze ni oso fana nintzen Telemesunal eta Kixi. Agian ez ezagunak ziren, baina baita ere euskararen inguruan zinema berri bat proposatzen ari ziren. Niretzako estetika hori eta hola horun, zegoen berriz ere harremanatzea, ez bakarrik musika baizik, musika, literatura eta baita ere orain zinema, ez? Pixkat nahikoa tradizionala baldin bazen ere momentu hori arteko euskal zinema, ez? Momentu horretan hauek apurtzera etorri ziren, eta horren bi horiek justu egin zutela baita ere bideoklipan, baita ere jolaste genuen olako elementuekin, ez? Modernitatea eta nekazal ere bai giroa, eta pasatu genuen oso ondo, azkenean saltxitxautorekin hor baita ere kriston festa antolatu genuen, eta pizkat hori izan zen mundu bat bildu. Korrika. 2019an berriz, bigarren kanta egiten duzu, Klika Korrika, eta hor laguntzaile bezala, zurekin batera hotxetan, La Furia eta Mademoiselle. Beste kanta bat euskararentzako, beste kantu bat korrikarentzako, eta berriz ere elkartzen bi mundu. Bai, esan behar dut, horre handia dela niretzako, ez? Nik uste dut naizela abeslari bakarra eta proposatzen diatena, bitan egitea, gainera nire txantxa zen, eta hirugarren ere bai, 20 urte beranduago bizi banaiz ere bai, mesedez eskaini idazu, eta benetan zoragarria izan zela berriz ere etortzean ere gana, eta gainera aurrekoan bezala ere nik nahi nuena egiteko, hori bai, orain badira irizpide batzu kontuan izaten direnak, lurraldetasuna, eta emakumeak ere bai parte hartzea, eta oso gauza nire ikustu dut, gainera erabat ados nagoenak, eta gero bideo baita ere proposatzen ziaten nik neuk egitea, eta kantua, eta nik ere erabakitzean horrekin egin, eta orduan Mademoiselle nuen alde batetik buruan, bera dancehall musika horrekin egiten zuen asko usain zedalako, gero ere La Furiarekin harremana nuen, eta pentsatu nuen bi emakume hauek konbidatzea, eta horren kantua pixkat egituratzea 3 zati ezberdinetan, ez? Hasieran izango litzateke dancehall, gero nietorri litzateke elektro afrobeat olako zerbait, eta gero jatorri litzateke La Furia rap, baina bajuarekin dubstep bajuak lantzen diren bezala sartu genuen, eta horren hori dena nahaztea, eta bideorako ere bai, hain zuzen ere hori ikurutu zitzaidan, ez? Konfrontazio bat, ez? Horrelako burruka dantza egiten dena, ez? Egiten den bezala, oiar burrukak egiten bezala rap eta orain trap eta olako zenbait desafioa, ez? Eta horren, euskaldunok badakigu asko olako eta zaizkora desafioa edo bertsolaritza bertan hori da. Orduan, eritu zedean hori zela oso potentea hori zela, ez? Bilerro eta horren hemen gaudegu, hor zaudete zuek eta horren nork egiten duen hobeto dantza, ez? Eta horren hori planteatu duen, baina dudarik gabe amaieran azkenean denok nahaztu eta horren batak baldin badauka jantzi tradizionala azkenean horrek bukatzen zuen egiten dantza urbanoa eta aldrebez ere bai, ez? Zegoen adibidez jantzita horren kalean dijoan edonor, bera bukatzen zuen adibidez dantza tradizionala eta bukatzeko azkenean berriz ere deno batera hori dela pixkat ni beti saiatzen izena proposatzen, azkenean dero batera, kanta dezagun batera, apur dezagun katea. Eta kasu honetan adibidez, bina baita ere esan nuen, oso jende gutxi horren digan osartzen da euskaraz, autotune sartzen, eta hori guk ere bai hemen jarri behar dugu, ez? Eta hola egin genuen, 2018an,
eta hori normalizatu arte, ez? Normalizatu, hitze hori ez gustatzen, baina behintzat hori, ez proposamen guztia direla barekoak, ez? Eta hemen balio duena da euskaraz egitea niretzako eta erakustea bai, posible dugula eta egin behar dugula handera, ez? Gure hizkuntzaz hautatu genuen guk euskaraz egitea eta datozen gazte guztiek ere bai horren alde egiten duten. Fermin korrika badator, ja laster egongo da gure kaleetan zehar, eta imaginatzen dut kantu egile bezala eta euskaldun bezala zuretzako berez izango dela ez korrika bezalako ekimen bat. Niri berdin izan zait jai guztia bertan bera izatea. Korrika ordea bertan bera egon izanak kiston mina egin dut. Nik uste korrikak hori daukala, ez? Piztu egiten gaituela, denok batera, dudari gabere festak komunitatea sortzen du, ez? Azkenean, eta komunitatea da daukagun lanabez bakarra turbokapitalismoaren kontra. Orduan, pena izan da, dudari gabere, gertatu dena, baina korrika bertan bera ustea da pixkat, zer gertatzen dator, korrika berri zer dator, ja bakarrik esatea korrika badator, oiu horrek ere ja piztu egiten gaitu, ez? Orduan berriz ere horren dator eta zein ondo, ez? Ze posa pizten den elkartzen garenean, gau paseroak, goizean esnatzen direnak, eta hori izaten nahi naiz aurten pasatzen delako hemendikan nahikoa ordu aldre bestuan eta... Hori dira hoenak beti, Bueno, ni nahiago dut ja orain beste ordutegi batzuetan, baina da zerbait oso ikaragarria. Uz dezagun nolako ondasun izugarri polita sortu zutena solo batzuk aspaldi. Murizatik hasi, berak egin baitzuen lehenengo kanta, bertso giroetan, gaur egun egin duten ero bizu, anari etanek egin duten kantaraino, historia bat badago, euskeraz, eta oraindik ibilbide luzea dauka euskera, hemen Euskal Herri honetan, eta korrikan ikusiko gara, Fermin, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Ni esker. Karmatiro, klik, Gure demora